Kaixo Markel naiz eta zer gertatzen da txartel hori ateratzen baizute, no? Kaixo Markel, atxi naiz, eta, txartel hori ateratzen badizute, da, 10 minutu kalera. Baina, zu 12an eta zu 10ean txartel hori ateratzen badizute da, 5 minutu kalera eta beste jokalari bat sartzen da zure ordez. Baina beste kategorietan, zu 14, zu 16, zu 18, eta zen horretan ez. Zuaz direktamente, 10 minutu kalera, eta taldea geratzen da, bat gutxiagoaz. Naiz eta 8 urte ditut. Nuen preguntatu zergaitik ezin da jolastu rugbian disfrazarekin. Kaixo Jorge, ezin da! Katzalin naz, zubabarren jolasten dut eta zergaitik aukeratzen zenuen rugbiz eta eskola. Kaixo Katalin, Asier naiz, 17 urtegaz hasi nintzen rugbira jolasten, lagun berriak egin nahi nitulako eta gainera kirola gustatzen zitzaidalako. Futbolera ezin nuen jolastu, ze hankak txarto dekot ostikeka moteko, eta horregaitik rugbian niretzako egokia zen. Kaixo aur naiz eta jolaten dut Zupamarren eta Zortzian. Ze urtetan hasi zinen rugbian. Kaixo Ur, bani 7 urte nituenetik daramat. Me llamo Isei, soy de su 10 y quería preguntaros por qué solo se puede pasar hacia atrás y no se puede pasar hacia adelante. Agur. Apa Isei, Nas Koldo, jugador del Sub-16, y respondiendo a tu pregunta, el pase se hace hacia atrás porque si no el rugby no sería tan emocionante y sería bastante aburrido.